zaratan eta lokatzetan sartu nahi izan gaituzten arren, Euskal Herria Bildu izango da igandeko hauteskundeetan gehien haziko den indar politikoa. Hori ziurra da eta ziur egon zaitezte. Eta bigarren iragarpena. Zinegotzi eta alkate kopuruan gora egingo dugu. Hori ere bai, lehen indar municipalista gisa finkatuko gara berriro ere. Eta honetaz erabat konbentzituta nago eta konbentzimentu hau dator bi gauzengatik, batez ere. Ba, zuen begietara begiratzen dudanean ilusioa ikusten dudalako. Ilusioa egunero. Gure oinarrien indarra sentitu dudalako egondu naizen toki guztietan mitinak ematen. Hori ere sentitu dudalako. Baina ez horregatik bakarrik. Eta importantea da, esan dudana. Baina ez da hori bakarrik. Badakit, nabarmen, aziko garela, gainerako alderdiek gutaz besterik ez dutelako hitz egiten. Bildu, Bildu, Euskal Herria Bildu, Bildu, etengabe Bildu, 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 eta guzti hori zerbaitagatik izango da, seguru egon. Bada beste hirugarren faktore bat, gure azkundean sinarazten didana. Eta, bueno, aipatu da, Ikerrek aipatu du, baina Galdako horrena ba, oso apropos datorren adibide bada. Eta hau da, beste arrazoi hau da, Euskal Herria Bildu gobernatzen duen tokitan, Euskal Herria Bilduko alkatesa bat dagoen tokian, ezker subiranista hazi egiten delako. Herritarrek Euskal Herria Bilduko alkateak saritzen dituztelako. Gobernatzeko duten moduagatik, erabakiak hartzen dituztenean, herritarrak kontutan hartzen dituztelako, Europako abanguardian dauden politika publikoak egiten dituztelako, eta herritarrak eta beren arazoen konponbideak udal jardueraren erdigunean jartzeagatik, guzti horrengatik.